Kaixo Pedro Atarrabikoa ikastetxeko ikasle agurgarriok, DBH-ko bigarren mailako ikasle maitagarri hoiek. Budjuren abentura jokatzen ari gara, Eneko Menikaren eta Eneko Palentziaren abentura. Eta proposatu nahi dizuet oraingoan entzumen bat egitea. Putzu Zabalen nota batzuk ekarri nahi dizkizuet, eta horrexegatik egingo duzu entzumena. Hemen goian izango duzu esteka bat, eta horrek eramango zaitu egin beharreko test horretara. Besterik gabe, has gaitezen. Ongi da, hartza zuen mapa bat, itxi begiak, eta hatz erakuslearekin seinalatu esazue puntu bat. Puntu horretatik urrutien dagoen lekuan, hantxe egongo da Putzu Zabal herria. Baina, has gaitezen hasieratik. Duela 200 urte, familia batek fundatu zuen. Tobias Zintzur txiki, egun batez, bere kakalarria askatu nahian zebilela, sasi artean, sastrak artean, zebilen muino batean. Eta hara non, eta aurkitu zuen putzu istil natural perfektua. Ura probatuta eta ikusirik ona zela, baina horretarako ez pentsa berak probatu zuenik, bere bi semeak erabili zituen akuri bezala. Ez, berak izan ere lema bat zuen. Ez, mesedez, nik urik ez, garbiketarako produktuak ez ditut gustoko. Ongi, hantxe ezarri zuen bere destilategia, Zintzur txiki destilategia. Urteetan, arrakasta izan zuen, benetan. Bere patxarra, bere edabea mirarizkoa zela zirudien. Hildakoak ere altxatzen zituelako gezurra zabaldu zen eta denborarekin. Iritsi ziren merkatariak eta kuskuseroak ere, inguruan etxe bizitza berriak, negozioak, ostatuak. Eta hamarkadetan, aberastasun pila bat bildu zituen. Familia oinordetza polita izan zuen. Baina denborarekin eta usadioengatik, alegia, usadio txarrengatik, badakizue, ez edan, gehiegi. Laborariek gehiegizko patxarraren konsumoagatik eta gertatzen ziren lapurketengatik, Tobias Zintzur txiki iraugarrenak zera erabaki zuen, bere ondasun guztiak hartzea eta Putzu Zabaletik ihes egitea. Harrezkeroztik, herria gainbehera etorri da. Eta populazioa esaterako gutxitu da pila bat. Astoen eta mandoen populazioak laukoizten du gizabanakoena. Eta hori, hobitak kontuan barne hartzen ditugula. Orain, hemen zuek zaudete Putzu Zabalen, laborari nekatuak zarete. Eta bularrona tabernaren maietan eserita zaudete. Eguneko izerdia lehortzen eta eztarritik bera doan sagardoa gozatzen. Has gaitezen.